Arratibelda zendia, Arratibelda? Galardi. Aupa, arratsaldeon, gaur Hernaniko pilota lekuan gaude, eta emakumezkoen kadete mailako eta nagusien mailako finalak izango ditugu. Lehenengoan, kadete mailan Alde Zaharra eta Labkek jokatuko dute, eta nagusietan Adosekok eta Behartzana klubekoak izango ditugu. Giro ederra daukagu, pixka bat beranduxeago hasi behar izan dugu, arazo batzuk direla eta hemendik gutxira hasiko dira finalak, aditu lanetan Miren Larrarte izango dugu, eta Miren, nola ikusten dituzu gaurko final hauek? Lehenengo finala politia izango ala ematen du, ikusi ligila eta nola jundan, hartuko bestela sei. Eta, ligila nola jundan ikusita, nahiko borrokatu izango ala ematen du. Ikusi deu ligilan, junekoa eta bueltako partidu jokatu dituela, eta bat irabazi du kadete mailako finalista bek, orduan, nahiko borrokatu izango da. Eta bigarrena nagusi mailan, Adosen kasun gaur Aranburu eta Agirre jokatzen du, semifinala jokatu zuen bikote bera, 28 irabazita atozti semifinaletatik, orduan konfiantzaz beteta iritsi diala ematen du, eta bestaletik Gaztelekutik Mendizabal eta Etxegarai izango ditu, eta pareja bikote potentea, sendoa, indartsua, orduan bigarren finalare oso politia torrela ematen du. Oso ondo, guztion ilusioa da gaur final ederrak ikustekoa, eta ea final parekatu eta politak ikusteko aukera daukagun. Oraintxe, kadeteetan Alkain Saria txapelketako lehen finala. Hementxe ditugu gaurko lehen finalistak. Sakea Labkekoek aterako dute. Gorri tokatu da, beraz Arratibelek emango dio lehen pilotaka da final honi. Pixka bat esaten aritu gara Miren, ligilan elkar atzeratu, eta lehen bat eta huts, urdin. Miren ikusten da ez, emakumeen pilota geroz eta maila hobean, eta geroz eta pilota airez bolea sartzen ikusi dugu, airez bolea sartzen ikusi dugu. Lapkea handia izan, horrez etzaio eskun ondo sartu, baina azkenen hoi da pokoa entrenatzea, beldurrik ez izatea, eta hola jarraitzen baldin badu, hartuko dit. Bostetik, Galardik ezkerrarekin eutsi. Pilotaka da luzea.
lehenengo tanto hauetan miren urdinak ari dira dominatzen. Bai, konfiantzaz beteta sartu dira. Nik uste gorrik berotzeko daudela oraindik. Orduan, orekatuko alakon esperantza dakat. 2 eta huts, Galardik ezin izan du ezkerrarekin pilotaka da hori jaso. Lehen esan dugu, agian Lapkekoak izango zirela, favoritoxeago, oraingoz behintzat alde zaharrekoak hobeto hasi dira. Bai, eta pelota astintzen, ez? Indartsu, ondo baztertu du, pelotaka da gehienetan eta garrantzi handiko hasiera bai. Sorondo sakera. Asmatu ezker horman sartzen. Reiek atzera. Galardiri lana pilatzen ari zaio eutsi ezkerrarekin. Sorondo. Atzera. Lapkeko pilotariak eutsi. Eskuinarekin Sorondo. Moztu. Joko hori ez du ikusi ere egin nahi, ikusten ari gara, pilotaka da guztiak atzera eta atzera, beraien estrategia garbi dago, atzan kargatu nahi dute partida. Bai, hala ikusten da, bai, eta egia esan Arratibel pelotaka da gutxi jotzen eta helburua lortzen dabiltza. Alde pelotariak. Hortxe saiatu da, ezkerrarekin, ezker zeharra egin du, baina kanpora, 1 eta 2. Orain agian pilota aldatuko dute. Pilota berri bat aukeratu dute, ea orain nola aldatzen den, esan dugu, daramate partidaren karga hori, ea sakearekin asmatzen duen. Horman sartu, eutsi Reiek. Arratibel, ongi. Pilotariak eutsi. Berriro ere hartu dute tantoaren karga. Reie pilotaka da luzea. Eta gozatzen, Rei bera ere gozatzen ikusten dugu. Bai, esatean joan ez iruditu zait hasiera baten pelota pixka zakarragoa edo motelagoa izango ote zen, baina Rei hala eta guztiz pelota astintzen. Bai, argi dago, Lapkekoek ere Arratibel jokoan sartzea komeni zaie, eta besteek aldrebes, ezta? Ez dute Arratibelekin ezer ere jakin nahi, eta ikusten da pilotaka dau bai zakarragoa edo bajuagoa dela. Bai, eta hor tanto hasieran asmatu du Arratibelek, sakea baztertu du, mugitu du pelota, baina alde zaharrekok berehala atea dira joko hortatik. Orain eta pilotaka da ona, Sorondok, Galardik ezkerrarekin eutsi. Reiek atzera. Gogorra tantoa. Ez dio bote honik egin, eutsi Reiek atzera. Eta txapazpira joan zaio, nekearen lanak agian izango ziren, miren. Izan liteke, baina hor Larraitz junda hor txokoa bilatzea, hankak edo gerria makurtarazi nahi ziola ematen du Reiri, baina azkenen txapazpira juntzaio eta pena, ez dela tanto politia zen. Bai, eta ikusten dugu orain, ikusten ari gara, repetizioa eta ongi botatako ñakua izan da, txapa jo du. 3 eta 1. Sorondo sakera. Ez du asmatu ezker horman sartzen. Eutsi Arratibelek. Atzera Sorondok, pilotaka da luzea. Eutsi. Lau eta 1. Sorondok ongi moztutakoa izan da.
eta partidak berdin jarraitzen du, ezin dute, Arratibelek ere ezin du jokoan sartu, besteen estrategia ikusten da, alde zaharrekoek atzera eta atzera ari dira, eta bueno, beraiek ari dira dominatzen bintza partida. Hori da, eta bueno, Sorondoko aukera garbia ikusi du, eta bueno, ikusi da naiz eta atzera ondo bota, aurren jokatzeko ere prest daula, aukera garbia izan ezkeo. Sorondoren sakea. Ezker hormara, sake una da, eutxi. Pilotaka da luzea berriro ere Sorondok. Eutxi Galardik. Sorondo. Orain Arratibel sartuko da jokoan, ongi moztutakoa. Berriro ere Arratibelek atzera, ez du asmatu ezker horman sartzen. Ongi Rei. Bost eta bat, ongi moztua izan da, eta Arratibelek ezin izan du pilotaka da hori altxa. Bueno, jende pixka bat ere etorri da, miren. Etorri da. Nik uste giro txarronek ere azkenen jendea, barrua goxotasunea bultzatzen dula, eta bai, Hernaniko lehen natxuga komentatzen, Hernaniko fronteaneko goxoa dela, eta eskertzen da holako egunetan. Bai, beti ere ez, kanpoan giro ona egiten ez duela jendea gehiago inguratzen da frontoira. Hoi, eta finalak politiago itetu giro honek. Dudik gabe. Ñako zabalean kanpora, 2 eta 5. Zuloa bazen, ondo botatakoa, baina kanpora juntzaio. Ongi botatako Ñako izan da bai. Sakera Arratibel. Ea, sakearekin asmatu beharra dauka. Hirutik sakea ezker hormara sartu. Reiek eutxi. Ikusten da, Reiek ere ezker eskuin pilota astintzen eta postura oso egokiak dituela atzeko kuadro horietan aritzeko. Arratibel sartuko da. Ezin izan du ezker horman sartu. Orain ere Reie pilotaka da luzea. Galardik eutxi. Sorondo. Hirutik atzera berriro ere. Galardik ezkerrarekin eutxi. Sorondo. Moztu. Ongi Galardi. Ezkerrarekin lan oso ona egiten ari da. Berriro ere Sorondo sartuko da, ireki ezkerrarekin, ongi Arratibel, aurreko kuadroetan dira lau pilotariak, atzera Reiek. Azze tanto egin duena Sorondok, 6 eta 2. Eta aukera bat zen, baina oso ondo irekitako izan da, miren? Oso ezkertzear bikaina, oso ondo landutako tantoa alde zaharreko pelotarien aldetikan. Ondo baztertuta, astindu pelota eta aukera garbia ikusitakoan bikain bukatua. Partidu hasiera bikaina bi hauen aldetikan. Eta komenen esan behar non baita ere, bikoteen artean diferentzia handia ez, lapkeko bi pelotarik azkenen ikustea indar gutxixego dakatela, baina bueno, aurreko joko horren goze dabiltzala eta aldiz besteak, esan bezala guztiz aurkakoa. Bai, partida erabat dominatzen ari dira alde zaharrekoak. Egin dituzten, lapkekoek egindako bi tantoak ere beraiek utxe egindakoak izan dira, eta bueno, ikusten da ez, partidak aldatu nahi badu, Arratibel sartu beharra dauka, eta aurreko kuadro horietan jokoa nahasten saiatu behar du. Orain, Sorondok ezkerrarekin Ñako egiten hasi, eta txapazpira, etzen
Baina, bueno, hor ezkerreko paretakin pixkat nastu intzaiola iruditu zait botea, eta bakizu golakotan edo pelota altxa eta salduta geratu, edo bai, txartxarrenen tanto bukatza gutekea, bat askotan aukera ez dainona. 6-3. Arratibel sakera. Ezker hormara, eskuinarekin aldegindako pilotaka da eta tanto, 7-3 utxegindako izan da, baina askotan pilotaka da horiek izaten dira hoberenak. Bai, eta ez dakite kamaran atzetikan ikusi ahal izan da, baina Hernaniko frontoiak duen karakteristiketako bat da, eskubiko lurreko txapan ondoko barruko lurra kurbatura pixka dula. Orduan bai ikusia botea justo koiska edo kurba hortan inula eta kanporantzain du pelotak eta ezinezkoa izan zaio altxatzea. Berriro ere sakera Sorondo. Eta lapkekoek ezin dituzte bi tanto jarraian egin. Eskuinarekin, moztu, ezkerrarekin ongi altxadu Arratibelek. Ikusten da, Galardi ere denbora asko lauterdian bostean ezin dominatzera pasa, eusten ari da, baina partidak eskatzen du, ez? Pixka bat dominatzea ere horrela zaila izango dute 22 iristea. Reie berriro ere pilotaka da luzea. Ongi ezkerrarekin eutxi. Sorondo, atzera. Galardik eutxi. Ongi moztua, eutxi Arratibelek, atzera berriro ere. Garbi daukate egin behar dutena. Eta orain ezkerrarekin azpira. 4 eta 7. Eta pilota aldatuko dute, beraien pilota aterako dute. Eta holako egoeratan ze garrantzitsua dan, azkenen etzean nahi dominatzen, pelota baztertze hori, ez? Azkenen ez dakate behek agintea, orduan aldan aukerenetan hoixen berdue, lehenengo baztertu eta hortik etorriko zaizki aukerak. Arratibel sakea. Eutxi Reiek. Ongi irekitako Arratibelek. Gora Sorondok. Berriro ere agintea hartu dute aldezarrekoek. Ñakua. Eutxi ezkerrarekin. Beste ñaku bat. Eta ezin izan du Galardik. Eraman. 8 eta 4. Aldezarrekoak ari dira partida. Eta lapkekoek ezin dituzte bi tanto jarraian egin. Bueno, eta ni moskeatu eta neon detaile batekin ezkerre zaidala. Eta, bueno, enteatzagun naiz, eta txuranez eskubia da izatez, baina ez da eta ezker utxez dabil jokatzen. Baliteke, bai, hor erdialdera etortzen zaionean da, eta bai, baliteke eskuetako arazoak izatea. Izan ere, hau, harri bati eman behartzaio azkenean, eta eskuko minak eta izaten direnean, bat eta saiatzen dira pilotariak esku hori babesten, baina min handia denean ezin izaten dira milarroak egin. Sakera Sorondo, ezkerrarekin eutxi Galardik. Sorondo, pilota atzeratu. Reiek Lezarrekoek ere, non dagoen zuloa, atzera eta atzera ari dira. Hor zalantzaik ez dago ez, eta bueno, eta ez jokatzea, inork ez deuna izaten, eta bueno, hau sart, jokatzera
Burrukatzeko daudela, eta izu, eutxi eta eutxi, bueno, behintzat hor jarraitzen dute, eta bueno, iruditzen zait, agian Arratibelek, agian igual partiduan karga hartu beharko lukela, ikusita egoera? Bai, dudarik gabe, gehiago sartu beharra dauka, egia da, ez dela oso egoera honean ari, ez? Pilota erabat iruterdi lauko hortan dago, berak ere, ikusten bere atzelaria ezinean dabil, ez dute tanto bakarra ere dominatzen, eta horrela ez da erreza izaten. Galardik, eutxi, Sorondok berriro ere bitik, atzera berriro ere Sorondok. Ñakoa Galardik. Eta Galardi atzelaria izanik, jada lau bost bat Ñaku bota ditu, ez dira lanik onenak izaten atzelari batentzat, Ñaku horiek, atzelariak teoria behintzat atzera jo behar izaten du, eta ikusten da, tantoa azkarra amaitu nahi dute, eta gehiago arriskatzen ari da, ezker esku horrekin. Bai, eta bueno, atzean jokatzeko, hala ere, okerrezpan hau lauterdiko finala jokatuzun, eta egia da, aurreko jokun artista dala. Eta, bueno, ikusten da, bai atzen zein aurren, bueno, gaur eskun ondorioz ez du bere egunik onena, baina, bueno, bietan ondo moldatzen dela. Sorondo sakera. Galardik eutxi. Sorondo pilota ederra dauka, hasten du berriro ere. Galardiri lana pilatzen. Orain aukera Arratibelek sartzeko. Ongi jaitsi du pilot eutxi. Eta esan ari gara, alde zaharrekoek daramate partidaren karga, baina ezin dute markagailuan alde egin, eta horrelakoetan askotan izaten da, zu parkatzen baduzu, Bai, hori da, bai, berez, aukera edo zulok aldezarreko bikotea aira irikitzen, baina lapkeko bi pelotari hauek eusten finalari, ikusten da honea borrokatzea eta irabaztea etorri dela, beraz, bai, naiz eta bai Sorondo eta Rei lan ona eta asko iten atxuarren, ez dakatela erlaxatu beharrik. Sorondo moztu, ongi Galardi, zenbat pilota txarra eramaten ari den, eta orain Sorondok azpira, 7 eta 10. Sorondok jotzen ari da, asko ari da, Galardi estutzen, atzera pilotaka da asko botatzen, baina galdutakoak ere jada baditu, batzuk baditu. Arratibel sakera. Reiek eutxi. Atzetik Galardik eraman. Sorondo, atzera berriro ere. Eta hor ikusten duzue. Era bat ezkerrez jartzen da, eta Mirenek esan esku horretan badu zerbait. Eta orain ezin izan du Galardik lan erdietan 11 eta 7. Alde zaharrekoak aurretik. Eta orain honetan atxeden aldia. Atxeden aldia eskatu dute lapkeko pilotariek. Ea, ez du erraza ematen, miren, partida honetan dominatu gabe oso zaila izaten da, 22 iristea, gehiago final batean, baina, bueno, orain arte erakutsi dute. Arratibel eta Galardi borrokatzera etorri dira, Galardi ez da kondizio onenetan ari, baina hauek ez dute etxiko. Ez, hori da, esan dezuna, azkenen agintzen aldezarreko Sorondo eta Rei, baina 11 eta 7, 4 puntuko aldea, ez da hundia ikusita partidua nola doan, eta bueno, edozer pasaletik hemen. Esan dezun bezala, faioetan dago aldea hundia ez, naiz eta defentsan aritu
bai Arratibel eta Galardi, bueno, ez dute faiatzen, eutsi iten die partidai. Orduan, bueno, ea atsedenetik bueltan nola jarraitzen duen partido honek. Botilleroen ahalkuak entzun, eta kantxan dira berriro ere lau pilotariak. Lauak eraba konzentratuta, ikusten da, final bat, azkenean finalak ez dira izaten, tentsioa egoten da, urduritasuna ere bai, ikusten da, lauak oso zentratuta daude. Sakera Sorondo. Sorondo eskuinarekin, moztu. Galardi Ñakoa berriro ere, ezkerrarekin aukera, ez du gehiagireki, baina nahikoa izan da. 8 eta gehiago irekitzen, dela iruditu zait, baina askotan pilotakada horiek ez dira errazak izaten, atzelaria txokora etortzen da, aurrelaria zabalera, eta hor erdian inorrezta egoten askotan, eta bueno, ikusten da, ez zuela espero eta 8. tanto egin dute. Bai, hoi da, agian sorte zindako tantoa, baina, bueno, txokora bota eta azkenean bera bukatu tantoa. Erraz egiten du Reiek ezker eskubi pilotan. Arratibele moztu, 9 eta 11. Moztua izan da Miren. Bai, eta gaiztotu egia da nahiko larri herrik, baina eskumuturra ondo sartu du eta txostaren eta tanto bikaina. Hor ikusi dugu, nola jaitsi duen pilota, eta Sorondok ezin izan du eraman. Arratibel sakera. Sake ona da, ongi Reiek. Asko gustatzen ari zer Rei. Atzera pilotaka da. Lautik Galartik, eutxi. Sorondok atzera. Galardi Ñakoa berriro ere. Lehenengo botean izan alda hori Miren. Galdera ona, baina, bueno, izaliteke hemen atzetik ez da ezin dugu asko ikusi, hori azkenen epaiak ikusten du ondoen, eta ematen denez lehenengoan izan da. 12 eta 9, tanto nahasia izan da, baina berriro ere alde zaharrekoek izango dute sakea. Sakera doa Sorondo. Eraba konzentratuta. Hiruan bote egin, sakera naita, eskubira naita, ongi Arratibel. Eta Galardiren lana ere aipatzekoa, esku batekin ari da partida guztia, hori ez da partidaren erdian pilota sartu zaizula eta erditik aurrera esku batekin aritzea, buruarentzako ere ez dira lan errazak, hasieratik ezkerrarekin erabat, pilota eskuinera eta hala ere ezkerrarekin jartzen da, meritu handiko lan egiten ari da. Bai, meritu handik eta claro, azkenen bikotean jokatzeko modua erabat aldatzen da. Egoain Arratibelek zabala zaindu berdu, orduan bere lekutik kanpo dabil, ez dabil eroso, eta bai, atlata guztize 10 eta 12. Arratibel sakera, sake ona da eta lehenbiziko tantoa sakez. 10 eta 12, eta hemen dira ikusten da, jotzaiagoa dira, urdinak, gorriak pilotariagoak, defentsa gehiago, partidan jarraitu, eta hemen lan handiak dituzte orain alde zaharreko pilotariek. Reiek atzera, Arratibel, barkatu Galardi, Sorondok atzera berriro ere.
Galardik eutxi. Rei, pilotza atzeratuz. Galardiren pilotaka da hori ona da. Airez ezin izan du eraman Galardik. Zuloa ikusi du, zabalean, eta esan du hau nerea da, baina bueno, ez zaio, bueno, ez dakit maiz esan, Iruditu zait hor zabaltzeako intentzioa zula, baina errepikapena ikusita oain zalantza sartu zait, ze iritzi. Defentsako pilotaka da izan dela esango nukenik ere bai. Bai. 13-11. Sakerako ere nola konzentratzen den Sorondo. Hiruan bote. Sake ona da. Galardik, eutxi, barruan ote, bai, barruan. Eta ezin izan du eraman Arratibelek, ez zuen ematen, tanto izateko pilotaka da izan behar zuenik, baina ez dio bote handia egin. Hori da oso, ez dakit Sorondok ere, kasu honetan ez dakit horren bila jundan, iruditu zait. Gozatu gabea dela esango nuke. Hoi da, ez duela eskun ondo sartu, zorte zindako pelota. Askotan okerrenako hiek izatea ez, aldeindako pelotak, txapa gainen jo eta ezin iritsi. Dudari gabe. Sakera Sorondo. Orain ere, sakea eskubira. Arratibelek etorri behar izan du bostera sake hori eramateko. Atzera Reiek. Sorondok, atzeratu. Galardik, ezkerrarekin ireki. Sorondo berriro ere. Aztertuz. Ongi Galardi. Eta ez dio bote honik egin ikusten zen, Galardiren pilotaka da ez da gozatua izan, eta gaizki jotako horiek beti bote alrebesen bat egiten dute, eta Reiek ezin izan du ondo jarri pilotaka da horretan. Hori da ez, boteain, bai, asko gelditu da, hor paretea ikut ondoren pelota, eta ezin iritsi. Eta, bueno, aipatu behar nun baitare, azkenen iruitze zait, lehen aipatu deuna pixkat, ez? Arratibelek agian karga hartu bertzula, etan atzeago datorrela, nik uste partiun sartugo daudela, egia da Aldezarreko bi neskak, behaien lanen jarraitzen duela, astinduz, oraintxe bezalaxe, baina, lapikoak partidan gehiago sartu diala ematen du, eta hobeto ulertzen ari diala elkar. 15 eta 12. Arratibelek ematen du, hanka horretan Sorondok gaizki jotako pilotaka da izan da, ez du ematen zuen molesti txikiren baduela hanka horretan. Bai, eta gehiagitzeitea, baina bai, eskubiko belaun hortan asko handitu zaio, eta bien artean dute bat osatzen gaixoak. Ez dituzte lan errazak. Hankean ez dakit, ze molesti izango duen, baina esango nuke partida aurrera doan. Lehen ere aurkari gogorra dituzte eta fisikoki egiten. Sakea Sorondok, ongi orain ere gozatuz, atzera. Galardik eutxi. Hala ere erakutsi dute, bi neska hauek gogorra direla, partida guztia defentsan daramate, eta lan fisikoki naiz eta hain ondo ez egon, lan ederra ari dira egiten. Kasta handiko bi neska gaurren. Reiek atzera. Arratibelek eskuinarekin. Rei, gozatu gabekoa izan da. Eskuinarekin moztu, ona da, Sorondok eutxi, ezkerrarekin ez dio ezerra hondigirik egin.
ongi Galardi. Sorondo, ongi gozatua izan da. Bostetik, Galardik, eutxi. Ez da iretsi, pilotaka da hori, 17 eta 12, Arratibelek deskantxo eskatu du. Azken miren. Oso zail, bai, esan bezala partida aurrea junala, azkenen Galardi eskuina izanik izatez, normala da, ezkerra utxez aituta nekatzen doa azkenen, ez? Arratibelen kasu, hanka gaizki emateunez. Ondo bildu du hor pilota, baina, aldezarreko bi pelotarik behaien lana txukun iten, oso txukun iten, hasiera batetik, egia da horra akaso partidu erdi alden Sorondok behar baino faio gehien ditula, baina zentrauta jarraitzen du, behin lana bikain iten, eta haueke meritua dute azkenen. Bai, partida praktikoa, eta gehiegi arriskatu gabe, tantoa gogortzen ari dira. Aldezarrekoa, botilleroaren aholkua entzuten. Badatoz berriro ere lau pilotariak. Eta miren, ez dakit, zu pilotaria zara, final asko jokatutakoa, ez dakit sekula horrelako zerbait pasa ote zaizun final batean? Ziur asko, hor hasi berri nitzanen pelota gorrakin, nik uste guk ezela hasi, azkenen gaiztia zea, partiduk tokatzen zaizkizunen inorri ez diozu ez ezkoik esan nahi, eta imagina bat partidu jokatuta gaude, eskuko minakin hasiera batetik ganez. Gipuzkoako partidun baten tokatu zait Galardi bezala ez, ezkerrutxez jokatu behar izana, baina, azkenen hoi du ez, ez jakitea ez ezko esaten partidui, eta, haizu, era batea o bestea, moldatu izan geha, bi hauek bezala xe, bai. Eta orain ezoikoa dena ez, Galardi partida guztia atzetik aritu da, baina orain postuak aldatu dituzte, Arratibel jarri da atzetik, eta Galardi bera aurretik, nahikoa sufritzen ari da, Galardi, aurpegian ere ikusten zaio, finalak ez dira errazak izaten, baina horrelako mina duzunean eskuinean oraindik ere zailagoak, eta final honetaz ez dakit, hemendik aurrera gogoratuko den, baina ez zait iruditzen gaurko finalaz oso oroitzapen onak izango dituenik. Sakera Sorondo. Sake ateratzerako garaian, 3-4 segundo hartzen ditu, pentsatu, nola atera nahi duen sakea. Bostetik Arratibelek eutxi, Sorondo berriro ere. Eta orain txapara joan zaio, baina orain ezkerrarekin hartzen duenean ikusten da, gehiago ireki nahi du, Galardiren eskuin esku horren bila. Eta orain honetan txapara joan zaio, baina ongi egindako jokaldia izan da. Eta orain sakea Arratibelek aterako du berriro ere. Sake atera eta atzelari. Hau ere gutxitan ikusi dugu. Aldan bezala moldatuz. Hori da. Reiek atzera. Arratibel. Ongi eskuinarekin. Orain ere Arratibelek pilotaka da ona, lautik, Rei. Atzera. Arratibele lautik, ongi. Pilotaka da ederra dauka. Atzera. Eta orain bi atzelariak tanto ederra jokatzen. Atzera berriro ere Arratibelek. Ongi Rei. Eskuinarekin Arratibel. Jeitsi. Sorondo.
Arratibel berriro ere. Sorondo jeitsi, begira zeinakoa, eraman. Berriro ere irekitze saiatu, Sorondo keutsi, Galardi, ireki berriro ere. Ongi Sorondo. Galardik eutsi. Partidako tantorik luzeena. Eskuinarekin Arratibelek astindu. Eutsi Reiek. Arratibel. Tanto gogorra. Eta Arratibel atzetik jarri denetik partida pixka bat aldatu duke, agian berandu egizaliteke begira. Hitz egin eta ezin izan du Arratibelek pilota hori altxa. 30. Bai, ikusten da, azkenen Arratibelek bi esku ditu, nahiko esku bizi dabil, eta azkenen aurrelarik hanka behar ditu, eta atzelarik bi esku ez, orduan, agian, guain ezkerrez, Reiek pilotaka da bikaina eman eta bera juntzaio, baina, bai, pixkatagean eskemak aldatu nahien saiatu dira zerbait, ez, azkenen ezin ja ikusten duen partio aldin digula eskutikan, alternatibat una da, aldatzea, eta, probatzea bintzat, ez, eta bai, aldatu da. Rei, atzera orain ere. Eta lauak ari dira lan ona egiten ikusten da, Labkekoek, Galardik eskuetako arazoak, Arratibel ere momenturen batean ikusi dugu, hanka hori eta molesterekin, baina finaleko pilotaria Reiari zait iruditzen. Zer diozu Miren? Zalantzai gabe, ez? Azkenen nahi geizketan, Labkeko da, azkenen, lesiok eta gela, baina, oso irregular dabil Rei, ez dakit, pelotakadan bat edo beste galdu ote duen, baina galdu baldin baditu oso gutxi izan dira, eta oso fin, bai. Orain ere eskuinkada ederra Reiek. Arratibelek, altura eman pilotari, Rei, oso pilotakada luzea. Eta ikusten da, esan dugu Reiek bi esku oso onditu, eta hemen egoliteke, etorkizuneko pilotari bat. Ezin izan du Sorondok pilota hori altxa, eta minik handiena pilotakada horietan ari zai egiten. Galardi ere ezinean dabil, eskuineko pilota horietan ere ezkerrarekin jartzen da, askotan frontixera justu heltzen dira, eta Sorondok arazoak ditu hor ondo jartzerako araian. 15-20. Ea, Labkekoek beste pare bat tanto edo egiten dituzten eta partida pixka bat ongi erantzu Reiek. Arratibelek altura eman, Rei, oso ongi. Frontixa ongi aprobetxatzen ari da. Pilotakada ederra dauka, eskuinera, ongi eskatu du Arratibelek. Galardi, ezkerrarekin jarri, begira orain ere, aldegindakoa izan dela esango nuke. Ez dakit nik zer esan, ze okerrezpano aurreko tantoare berdin izan da, ezkerrez... Orain ikusiko dugu errepikapenean, ea. Ezkerrez jarria, horre alboko postura hortatik, akaso indar gehiekin ez diojo, baina bintzat pelotan direkzioa, antzeko izan da, orduan nik uste naita da bilela txostori bilatzen. Izan liteke, errepikapen honek zalantza gehiago utzi dizkit. Sake ona, 17-20, markagailuan 15-20 hartzen du, baina 17-20 ditugu pilotariak eta orain alde zaharrekoek atsedena eskatu dute. Ederra izan da. Eta
esaten ari gara, arazo fisikoak, eraba dominatzen alde zaharrekoak, baina orain 17 eta 20 galtzeko gutxi daukate, laukekoek, alde zaharrekoak ere beste tantoren bat egiten badiete, izango dituzte urduritasunak eta beraien zalantzak, eta orain ikusten ditugu, beren botileroen aholkuak entzuten, eta ea partida oraindik gehiago estutzen den. Lehen esan dugu, Arratibel atzetik jarri denetik, ikusten da, Galardik azkenean esku batekin aritu beharra zeukan, orain Arratibelek bi eskudit pilota gehiago luzatzen duen, jada ez da lehenengo tantoetan egon den dominio hura. Hori da, eta bada partida oraindik ez. Nik uste Arratibel aurretik hasi dela sakea atea posible izateko, baina aizu. Aukera da, atzelariak sakeatatzeko, orduan probatzen doaz eta asmatu dute aldaketakin. Reiek eskuinarekin atzeratu. Arratibelek ongi atzera. Rei atzeratuz pilota. Arratibel eskuinarekin paretera doa, eskuinarekin jartzeko aukera izan du. Arratibel. Alde zaharreko pilotariak atzera. Lauter diti Arratibelek eutxi. Orain ere piloteo ederra. Bada tentsioa miren, bada tentsioa ikusten da, ja azkeneko tantoetan sartzen ari gara, eta aurrelariak ere Sorondo lehenbiziko tantoetan ausartago ikusi dugu, orain ikusten da, gutxixiago arriskatu, eta esango genuke, seguro xeago jokatzen ari dela. Hori da, bai, eta azkenen ikustea tentsioa, inork ez du galdu nahi tantoa, eta bai, atzera, egia da baita ere, esan bezala aldaketa induenetik Sorondok sartzeko aukera gutxigo dazkala iruditzen nahi zait. Eta baina aukera dakanetan beak atzea botatzen du, orduan bai, nik uste hemendik aurrea finala bokatu arte nahiko tanto luzek datorztibula. Ongi Arratibelek. Reiek atzeratu. Arratibel. Ongi jaitsitako pilota, eutxi Reiek, Arratibelek, Sorondo katzera, Arratibelek ezkerrez eutxi. Ongi Sorondo atzeratu eta paretera Arratibelek eutxi. Rei, atzera. Bostetik Arratibel, iritsiko da, bai. Orain ere, ñakua botatzen saiatu da. Galardi ari da, eta oraingo honetan ezin izan du pilotakada hori frontixera bota 21 eta 17. Eta aipatzekoa baita ere partidu luzea, gogorra, aida izaten, eta hala eta guztiz ere, bai Sorondoet, baina batez ere Rei, pelota hasiera bezalaxe astintzen. Ikusten da nekatzen ari diala, baina ez dute ez batak ez besteak txispa galtzen. Azken tanto izango ote da, Sorondoren azken sake izango da behintzat. Txaloak armaietan, badoa Sorondo. Irutik, ongi, sake ona da, eutxi Arratibelek, nahiko egin du. Ongi atzeratu Sorondok. Arratibelek eutxi. Rei. Atzera orain ere. Oso partida serio egiten.
Arratibelek eskuinez. Ongi Arratibel. Rei, lautik, atzera. Arratibelek eutxi. Ongi atzeratu Reiek. Arratibel. Eta orain ere atzelarien jokua ikusten ari gara. Arratibel atzean jarri denetik, aurrelariak askoz ere aukera gutxiago du sartzeko. Ongi etxitakoa eta begira, atzelariak eskatu behar izaten du horrelako eta miren ez dakit, ezin izan dugu entzun, ez dakit eskatu ote dion, baina azkenean biak joan dira eta ez batak eta ez besteak inork ez dio pilotari jo. Bai, presteon, bai, akaso komunikazio falta, ez dakiten mendik ez da entzuten, baina, bueno, bien artea botatako pilota eta izu. Tanto, 18 eta 21, 3 tantoko aldea, eta ez da bukatu. Hori da. Orain berriro ere Arratibelek aterako du sakea, egia esango dizut, aspaldian ez dut enuen ikusi, sake atera eta gero atzean jartzen pilotali bat, ikusten da, Galardik arazo handiak ditu eta Arratibelari da sakeak atera eta gero piloteoan ere pilotaka da gehiena jotzen. Ezkerrarekin Arratibelek eutxi. Ongi atzeratu Sorondok. Arratibelek eutxi, Sorondo, atzera. Una da, ongi eutxitakoa, Rei. Atzeratu berriro ere, eta pilotaka da una da. Ongi Arratibel. Eskuinarekin atzera berriro ere. Reiek iruterditik atzera. Arratibelek eutxi. Eta partida asko gogortu da. Ongi Arratibel, Sorondo sartuko da. Gozatu gabea izan da, baina eskuinera, Galardik eutxi. Ongi Sorondo, ongi eta amaitu da. 22 eta 18 azkenean, alde zaharrekoak izan dira garaie, eta bueno, gaurko lehen txapelduna baditugu, miren. Bai, eta bueno, azkeneako partidu politia, bere, bueno, azkenen lesioak inorri, ez denuna inor lesionatuta eta, baina, bueno, meritu handiko partidua bin aldetik, ez? Alde batetik alde zaharreko pilotarik hasieratik bukaraino oso finibilidia, atzen ia ez da galdutako pelotekion, aurren bizi-bizi hasi dira, idea garbikin sartu dira, eta beste alde batetik, bueno, ikusi dugu lapkeko bi pelotari hauek, zen eska gorra dian. Naiz eta lesioak izan, bueno, burrukatzeko prest etorri dira, eta bueno, behaien kasta atera duen, naiz eta finala ez lortu, txapela ez lortu barkatu, bueno, final bikaina. Eta oraintxe izango ditugu finalistak, pare bat galderatxo egingo dizkiegu finalistei. Aurrena batek eta gero beste pingo, bale? Bueno, hemen dugu, Rei, gaurko kadete mailako alkain sariko txapelduna. Zoriona, Rei. Eskerrik asko. Bueno, nolako finalak guk partida gogorra izan dela komentatzen aritu gara, ikusi da lapkeko atzelariak
hasieratik eskutako arazoren batzu bazituela, zuek ere konturatu zarete barruan. Bai, hasiera ikusi egu eskuiakin etziola ez da behin ematen, eta orduan esan egu atzea. Eta gero jarri danean bera beste atzelaria, hasi diagola, eta estresatu geha eta fallo tonto batzukin ditugu, baina gero azkenean irabazi egu eta pozik. Bai, hori da, partidako dominioa erabat zuek eraman duzue, Bai, baina... zuk ere errei asko atzeratu duzu pilota, gero utsegindako batzuk izan dituzue eta horregaitik pixka bat hurbildu zaizkizue. Hori da, bai, nik uste dut hori izan dela gure falloa. Fallo asko izan ditugu zen Larraitz ezkerrakin jotzen zunean batzuk iristezian nola eta zaila zian eramateko. Oso ondo, orain ospatu, zorionak eta afari eder batekin ospatu. Bai, eskerrik asko. Hemen dugu Sorondo aurrelari txapelduna, zorionak. Bueno, partida gogorra, esan dugu, Reierekin komentatu dugu, nola ikusi duzuzuk partida barrutik? Bueno, zai izan da, azkenean beste bi jokalaria mina zekaten uste eskuan, eta bizkat ezberdin jaze, ohitua gaude behaiek eskubiz eta hola oso ondo ibiltzea, eta Larraitz ez da oso ondo ibili, eta ezberdin ja, baina txaila pixkat, baina ondo. Hori da, ikusi dugu, atzelariak eskuetako arazoak zituen, aurrelariak hankan molestiren batzuk bazituela esaten aritu gara, baina horrelakoetan askotan pasatzen da, zuek ere ikusi, arazo fisikoa dituztela eta agian zuek ere urdurixeago jarri zarete hor momenturen batean, baina azkenean lortu duzu 22 iristea. Bai, azkenean ikusi egu gaizki zeudela eta partida ikusi egu pixka motelago normalean bezala eta pixka kostatu zaigu oitutzea, baina ondo. Bai, azkenean 22 iritxega eta pozik. Finaleko urduritasuna. Bai, hori da. Hori da, orain zorionak eta ospatu. Egun ederra duzu eta. Bai, mila esker.
Hemen gara berriro ere, orain hasiko da nagusien bigarren finala eta sakea Gorrik. Etxegaraik emango dio hasiera final honi. Eta bueno, gure gaurko adituari galdetu behar diot, nola ikusten duzu finala, Miren? Bueno, ikusi beharkoa ez, alde batetik igual sakea teatzea doazen Gorrik, pelotari indartxuk, txispa askokok, eta bueno, beste alde batetik adoseko pilotarik, nik uste gehiago jokatzen duela eutxi, pelota baztertu ez, eta pelotai, pareta topatu, eta joku horta ez. Orduan, bueno, atzen, nik uste, antzeko maila duen bi pelotari diala, biak gutxi faiatzen duenak, nahiz eta lehenengo tantua gora jun. Eta, bueno, aurren, beste bi pilotari, aurren pelota muitzea gustatzeienak, orduan, bueno, nahiko partidu politia eta borrokatua aurrik gustat. Ea ba horrela izaten den. Agirre sakera. Eta komentatu dugu, Gorriek txispa gehiago, jotzaileagoak, ikusten da, pilota ere oso ezberdinak, ekarri dituzte bakoitzak, hau askoz ere zakarragoa, bajuagoa, eta bueno, ikusiko dugu, ea nola joaten den tantoa. Etxegarai, Iruterritik, atzera, ederki gozatu. Eutxi Aranburuk, Etxegarek ezkerrarekin, ez gozatu gabe izan da, atzera berriro ere, Agirre, ongi atzeratu, Mendizabal Lauterritik, atzera, Seitik Aranburuk eutxi, Etxegarai sartuko da. Etxegarek ezkerrarekin ongi ireki, Agirrek eutxi, Ñakua txokoan, hortzen oso atento Aranburu, atzera Mendizabalek. Aranburuk eutxi, Etxegarai. Barkatu, Aranburu esan dut, baina atzelaria Agirre da. Aranburuk eutxi, Etxegarai. Atzera, badu Miren, Etxegaraik badu txispa berezia. Bai, haituzea komentatzen, pilota mantzoagoa da noski, baina Etxegaraiek galata guztize zartakoa, bai, txispa handiko pelotaria. Bi eta huts, eta ez dakit nolako finala ikusiko dugun, baina ikusten da, bi lehen aipatu duzuzuk Miren, bi bikoteek ezaugarri ezberdina dituzte, adosekoek, pilota jarri, defenditu, lan asko egin, Gorriak jotzaileagoak, baina orain arte, Gorriek agian dominatu dituzte tantoak, baina urdinek egin dituzte tantoak. Sake ederra, 3 eta huts. Eta esan bezala lehen ez, oso artista dira urdinak, ezkerpareta bilatzen. Esan indarraldetik gutxigo izango da kaso, baina ze garrantzia duen pilota ondo baztertzeak. Eta lehenengo 3 tantoak, nik uste hortik jundiala gehienak. Aranburu sakera. Sakea, eskuinarekin Mendizabalek altura ederki eman dio pilotari. Agirrek, atzera, Etxegarai sartuko da jokoan. Jaitsitakoa, Mendizabalek eraman eta azpira. Aranburuk ezin izan du, intentzioa etzen txarra, ezkerrarekin irekitzeko aukera oso ona zuen, baina pilota ez du eskuan ongi sartu, eta txapazpira joan zaio, pilotaka da hori. Nora Mendizabalek nahikoa egin du, pelota hori altxatzen, eta esan bezala bai.
hor zabalean motxen zabaltzea junda, baina txapa bera. Etxegarai sakera. Ikusten da, pilotan aldea handia dago, sake ona ezin eraman Agirrek. 2 eta 3. Sake ona izan da, sake ona eman da, txisparekin eta ezker paretera gainera. Bai, hobeto ezin zanen sake hori. Ea datorren hau nolakoa den. Etxegarai, konzentratuta sake ateratzeko. Badoa. Hiruterdian bote egin, orain ez du pilota paretean sartu, baina nahikoa izan da, 3. Eta partida hau ere estua izango dela iruditzen zen, Miren. Bai, ikusi da, berriro, bere alaxe lortu du bikote urdinak berriz ados jartzea markagailuan. Eta, itxura du nahiko parekatua eta politia datorrela partida. Eta esan bezala, pilota aldatu da, azkenen pilotarintzako ere zaila da, ohitzea hain pelota diferentea danen pelotan botea, eta ikusten nahi gea Agirreri kostatzen nahi zaiola bote hartzea pelota honi. Bai, aipatu dugu, pilotetan alde handia dago, baina hala ere, lehenengo sakea, orain 3 tanto egin dituzte segidan sakez, lehenengo sakea oso bortitza izan da, baina azkeneko 2 eramatekoak ematen zuten. Hori da, hor pixkat ezker pareta jodula, baina gaina naroa hortan, restatze fina da normalen, eta nik uste pilota dela botea hartzeko dabilela oraindik. Etxegarai sakea oraingo honetan erantzun ederra Agirrek. Mendizabal, ez du pilota ezker horman sartu, ongi Agirre. Mendizabal, atzetik Agirrek ongi. Bosterriti Mendizabal, ongi atzeratu. Agirrek ezkerrarekin eutxi, Etxegarai sartuko da jokoan. Eta Etxegarai sartzen denean beste velozidade bat ikusten dugu jokoan. Mendizabalek atzera. Agirre, atzeratu eta ezker paretera. Ongi Mendizabal. Orain arteko tantori luzeena honako hau. Astindu Mendizabalek. Agirrek ere atzera. Mendizabalen lauterditik eutxi. Pilotakada ederra da, ongi Agirre. Estabil gustora Mendizabal, pilota jo eta gestoak eginez. Ongi Agirre. Mendizabalek atzera. Agirrek eutxi, Etxegarai sartuko da jokoan. Ezin izan du ezker paretean sartu. Ongi Agirre. Etxegarai berriro ere. Atzera. Eta ezker paretera. Ongi Agirre. Etxegarai ezkerrez. Pilota asko sartu zaio ezker horman, baina ongi eutxi dio. Eta begira, aipatu duzu Miren, horretan espezialista direla, oso ondo sartzen dute ados pilotakoek pilota ezker horman, eta egin dituzten tanto guztiak esango nuke horrela egin dituztela. Bai, hala da, eta tanto garrantzitsua, luzea izan da, tanto guztia atzen usteet jokatu dure, eta bitu baztertu, eta tanto. Gustatzen nahi zait, bai 4 pelotarik sartuta dauden partidun, egia da, esan dezu Mendizabal akaso ez da bilela guztua, baina egia da neska nahiko exigentea dela bere burukin, eta partida aurrea junala ziur nago hartuko diola neurria. Etxegarai lautik. Ongi atzeratuz. Agirrek atzera.
Mendizabalek atzeratu. Agirre. Etxegaraik ongi atzeratu du. Eskuin horretan bada, txispa berezia, atzeratu berriro ere. Ongi Agirre. Mendizabalek ezkerrarekin ongi ireki, Aranburuk ez du gozatu, Etxegaraik atzera berriro ere. Agirrek ezkerrarekin eutxi. Ñakua eraman Aranburuk. Mendizabal zer egite saiatu da, zabaltzen, saiatuko zen agian. Bai, itxura guztia du, hola ez da oso osoikoa olako faioak itea batez ez zabalea botaz. Bai, nik uste nahita jundala bai zabaltza hor zuloa ikusiko zuen, eta esan dezuna, Madalen txispa berezikin, gustatzen aizait baitaren nola idan saiatzen pelota mutu ez, atzea, zabaldu, txokoa, eta ondo, ondo ari da bai gorrik zein urdinak. Sake Aranburuk, sake ona da, Mendizabale nahiko egin du, kontuz botea, ederki jarri da, ongi Etxegarai defentsan. Atzera Agirrek. Ongi jeitsi. Agirre ere asko zerosoago dabil, bere pilotarekin esateran indoan eta begira. Horixe esateran indoala, gozatu gabeko pilotaka da eta txapara joan zaio. Bosna markagailuan. Eta, bai, esan bezala txapara juntzaio, baina, Agirre tanto hauek iten, akaso daun espezialistaiko bena da ez, oso berea du jokaldi hau, inork espero ez duen momentu Zabalea dejada, eta, txapara juntzaio. Etxegarai daukagu irudietan, sake ateratzera. Iruterdian bote egin, sake laburra izan da, baina barruan, eskuinarekin, moztu, ongi Agirre, Mendizabalek atzeratu, Agirrek atzera, lan egiteko prest etorri da, ados pilotako atzelaria. Mendizabalek ezkerrarekin eutxi, Aranburuk, gehiegi gozatu gabea, baina ezker horman sartu du. Berriro ere Aranburu. Atzeratu. Begire Etxegarai bolea. Ongi Agirre. Eutxi Mendizabalek. Agirre. Eutxi Mendizabalek. Eta gustatzen ari zait, Agirre nola joaten den, pilota begira Etxegaraiek ze tanto egin duen ezkerrarekin, aukera ona zen, baina ez zen oso erraza eta eskuineko marra nola bilatu duen. Bai, etzan erreza, ze oso beti hartutako pilota izan da, baina, bikain markartu du, eta Natalek ezin altxa. Eta lehen esaten ari nintzen, asko gustatzen ari zait, Agirre nola joaten den pilotaren gana, ongi ematen dio lekua, eta atzetik aurrera gerria nola sartzen duen. Etxegarai. Agirrek eutxi. Etxegaraien Ñakua. Aranburuk atzera. Etxegarai aire zabaldu eta kanpora. Orain ere, etzen aukera erraza, baina ikusten da, saiatzen da gauza ezberdinak egiten, txispaz ere besteak baino gehiago da, baina gaurko honetan pazientzia ere oso garrantzitsua izango da. Bai, aseretik ikusten da, esan duguna lehen, pelota muitzea dator, jokatzea dator, hori noski hona da, baina final baten gaude, eta bai batzutan agian pazientziare importantea izaten da. Baina, ikusiko dugu ea nola doan eta tanto politia ikustatzen. Finaleko urduritasun hori ez da miren, zuri ere pasako zitzaizun agian, txapelketa guztian agian ausartago aritu edo gehiago arriskatu aurrean, baina finalean
txapela jokoan egoten denean, jende gehiago frontoian, lehen esan duguna urduritasuna ere handiagoa, eta ez da erraza izaten aurreko kuadro horietan ere tanto onak egiten asmatzea. Hoi da, eta batez lehenengo tantotan, naiz eta hauek oso ondo sartu partidan, egia da, jende gehiago dagoenen, eta final badanen, txapel badagoenen jokun, gorputza beste tensio baten dago, eta hasieran batez jokaldi egiteako orduan, gehiago kostatzen dela, o faio gehiago izatea ohikoa dela. Baina, bueno, ondo, tanto politiak egiten, azken hau ez delaxe. Ongi Etxegarai, boleaz. Eraman Etxegarai ezkerrez, Ñakua txokoan Agirrek atzera. Mendizabalek atzeratu. Aranburu, atzera. Mendizabalek atzera. Aranburuk eutxi. Mendizabale, pilota ederra du. Baita gozatu ere. Agirrek seitik, eutxi. Etxegarai. Ongi atzeratu. Ongi jaitsitako pilota. Etxegarai sartuko da jokoan. Ongi jaitsi, oso ongi jaitsi du. Ongi Aranburu, nahiko egin du. Eta ikusten da, pilota honekin aurrera, begira ze tanto egin duen Etxegaraiek, jada bigarrena du, ikusten da, ezker horrekin badu konfiantza, ezker gantxo bat kanpora joan zaio, baina zer ederki ireki duen, orain ikusiko dugu errepikapena, eskuineko hanka aurrean oso ondo sartu, eta zer ongi ireki duen. 7 eta 6 markagailuan. Eta lehen bezala, etzan erresa, hor ia lurrentzan, baina oso bera duen jokaldia da, ikusi hori da, naiz eta kanpoa jun, beldurrik ez dula eta jarraitzen du hortxe, lanean. Sakea, ezkerrera. Justo iritsitakoa, eutxi, Mendizabalek, ongi moztu du, eta tanto, ederra izan da, ez dio aukerarik ere eman, Aranbururi, pilota hori txapagainean jartzeko. 8 eta 6 markagailuan. Partida ona ikusten ari gara, Miren. Bai, eta dauneko Mendizabal partidun sartugo dola iruditzen zait, berotugo dau, bere buruakin agian konfiantza gehiokin ikusten da, eta urdinak hasieran bezalaxe behaien jokoa jarraituz. Ongi atzeratu du. Mendizabale, gozatu gabea. Aranburuk atzera. Ongi Mendizabal ezkerrez ere. Agirre. Oso ongi Mendizabal, eta zuk esandakoa, Mendizabal lehen tantoetan baina erosoago ikusten dut. Begira orain, ze tanto egin duen Etxegaraik ezkerrarekin Ñakua txokoan, eta atsedena eskatuko dute, ados pilotariek. Ondo eskatutako atxeden aldia. Esan bezala, azkeneko tantoak aginte gehiena gorriek damakie, nora pelota astintzen, eta aurrean Madalen zulokirik eta aukera dunen bukatzen. Hortxe ikusten ditugu, ados pilotariak beren botilleroaren aholkuak entzuten. Beharzanako pilotariek botillerorik ez dakit ekarri duten. Barkatu, Beharzana esan dut, baina Gaztelekukoak dira, barkatu. Kantxan dira berriro ere 4 pilotariak. Eta orain artekoa, Miren, 4 pilotariak ongi sartu dira finalean,
baina esango nuke Etxegarai izaten ari dira lau pilotarietan, ikusten da, beste sartzen denean, beste abiadura bat ematen dio pilotakadari, erritmoa berak aldatzen du, eta bera izaten ari da lau eta protagonista. Zalantzai gabe, ez? Eta bitu, saketik hasita, ze sake bikaina. Egia da, agian txispa gehien duen pelotaritako bat dala, eta bai, zuku ateatzen horri. Mendizabalek atzera, ongi gozatuz. Agirrek, eutxi, Etxegarai eskubiz, ongi jaitsi du. Ezkerrarekin, ez du gehiegi ireki, begira Agirrek, Ñakua Zabalean, ongi Mendizabal. Eta Etxegaraik ezin izan du eraman. 7 eta 9, eta aipatu duzu, miren, ongi eskatutako atsedenaldia izan dela, eta hemen izan dute emaitza. Bai, Naroak bere jokaldia Zabalean, nora argi zion, hor, askok, hor Naroakin partidu jokatu izan dituguna ja ezautzen dugu, eta badakigu Zabaleko txoko hori asko gustatzen jola, Norak ondo kurritu du, baina bueno, ondo baztertutako pilota ondorengoa, eta tanto politia. 7 eta 9. Aranburu sakera. Iruterdian bote egin. Ongi etxitako pilota, ongi Etxegaraik, eskubiz. Agirre, gozatu gabea, ongi heldu dio Etxegaraik. Ez dira pilota errazak izaten horrelakoak. Mendizabalek atzera. Ongi, Agirre. Ongi Mendizabal ere ezkerrez. Eta partida gogorra, partida luzea izango dugula iruditzen zait, hau ere. Orain ere ze pilotaka da Etxegaraik. Ongi Agirrek, begira, ze tanto egin duen Etxegaraik. Eskuinarekin, Ñakua Zabalean, eta bai, ikusten da, lehen aipatu dugu, ez dela erreza izaten finaletan ausart jokatzea, baina Etxegaraik ikusten da, neska ausarta da, bizitasun aparta dauka, eta ze tanto egin duen orain ere. 10 eta 7 markagailuan. Eta ikusten da, gozatuz dabiela kantxan, eta garrantzitsua da, sentsazio onak izatea olako final batetan. Sakera Etxegarai. Ezkerrarekin Agirre ezin eraman, eta bai, behartuago dabiltza ados pilotako pilotariak, golpe gehiago dute gaztelekukoek, eta horrelakoetan hasieran bai, oraindik indarrak eta hor daudenean eusteko eta errazago izaten da, baina partida aurrera joan ahala, nekatzen joaten direnean, fisikoak jada ez duenean hain ondo erantzuten, ez da erraza izaten defentsan 22 iristea. Etxegarai sakera. Bizi-bizi sakea. 7tik Agirrek eraman. Ezkerrarekin Etxegarai eta azpira. Ongi irekitakoa izan da, pilotaka da hau ere, baina txapa azpira joan zaio. Bai, eta bueno, nik uste takada hau etorri dela pelota aldaketa aldatu ondoren, nik uste gorrik asmatzen dabiltzela, zentzu hortan, pilota bizikin hobeto dabiltza, egia da bain txapazpira juntzaiola, baina bueno, hontan etzaioatea, eta bain pelota aldatu duea doseko bikoteak, eta ikusiko dugu, ea beste takaderek daun. Ea, Aranburu sakera. Sake ona da, Mendizabalek ezin izan du ekarri. 9 eta 11. Ederra sakea. Eta hemen ere, lehenengo partidako antza pixka bat hartzen diot partidari, gorriak ikusten ditugu, beraie dira, jaun eta jabe piloteoan gehiago astintzen dute pilota, baina urdinek pilotariak dira, defentsa ona, jarraitu, pilotak gutxiago galdu,
Eta hortxe daude, 9 eta 11. Atzeratu Agirrek. Mendizabalek atzera. Oso ongi gozatuz. Eutsi Agirrek. Ongi Mendizabal. Aranburu. Ederra du aukera. Ongi moztua. Etxegaraik ireki. Aranburu. Ongi moztua izan da hanketara. Nahikoa egin du Etxegaraik. Ongi Agirre. Mendizabalek moztu. Mendizabal, ongi atzeratua. Agirre. Etxegarai sartuko da piloteoan eta begira ze eskuinka da jo duen. Ongi Agirre. Atzeratu Mendizabalek. Agirre. Defentsan oso lan ona egiten. Atzeratu berriro ere Etxegaraik. Agirre, nahikoa egin du. Etxegarai berriro ere. Beste pilotaka da bat, eta asko gozatzen, Etxegarai. Orain jeitsi, Agirrek oso ongi. Ormadiak, aukera ederra du, atzera. Agirrek, eraman, ona izangotea bai. Etxegarai moztu. Orain ere ikusten da gorriak dute agintea eta begira ze ongi Etxegarai eta ikusten da. Piloteoan sartzen denean hor aldatzen da partidako erritmoa, bere abiadurak aldatzen du partida eta gorriek ere behar dute Etxegarai piloteoan sartzea. Bai, eta tanto nekagarria Agirrerentzat, ikusi da aurrea, atzea, eskuineko edo zabaleko atzeko kuadrotare bidale du Madalenek, eta ea bain pelota aldatu dute, ea bain ondo ematen dion buelta, beteka da honi. Sake Etxegarai, sake laburra, Aranburuk eraman behar izan du, aukera ederra Etxegaraik. Ongi gozatua orain ere. Ederra pilotaka da, ongi Agirre. Begira, zeinako orain ere, Agirrek atzera, Mendizabal ere gerotz eta hobeto ikusten dugu partidan. Oso ongi Agirre, lan ederra egiten ari da. Ezin dute atakatzera pasa, baina defentsan sekulako lana egiten. Ongi Agirre. Begira, orain ere zeinako ongi, Aranburu oso ongi, atzera Etxegaraik. Agirre nekatu xamar ikusten da, lan asko egiten ari da. Ongi ekarri ala ere. Mendizabal, lautik, ongi eraman. Agirre. Aranburuk ere pixka bat iruditzen zai saiatu behar lukela gehiago sartzen, egia da, gorriak asko atzeratzen dute pilota eta ez dela erreza, begira, ze pilotak da sartuen paretean, baina Agirre lan handia egiten ari dela iruditzen zait, eta gehiago sartu beharko lukela Aranburuk. Orain, bigarren atsedena, aipatu bezala lan asko egiten, metro asko egiten ari da Agirre, eta ea atxeen aldi honet bueltan nola ateratzen diren pilotariak. Bai, zukin era bat ados ez, naroa kargatzen nahi di asko atzen. Ez atzen bakarrik, txokoare behin baino goiotan jetxi behar izan du, eta hoi azkenen atzelari batentzako lan asko da. Eta atxedena nik uste horren arira etorri ala ez, nekatu inda, arnasa behartzun eta eskatu indu. Eta bai, egia da, Natale aukera dakanen beti dihua pelotaka da bakoitza intentziokin, ezkerreko pareta biatzea espaldin badi joa, zabaleko raia biatzea da, baina bai, agian igual pauso bat atzea eman berko luke eta aire jokoan edo behintzat pelotakadan batzuk kendu naroai.
13-9. Orain eutxi behar diote Gaztelekuko ados pilotakoek, bestela beste pare bat tanto egiten badituzte gorriek, oso zail izango dute partida honi buelta ematea. Erdiko sakea. Mendizabalek. Eutxi. Eta Azpira Agirrek. Nekearen lanak. Bai, okerrez panabil, baina ikusiko dugu errepikapenen, baina hor bostetik, ez, utxe egindakoa. Batzuetan aroa nahiko olakotan, eozein lekutatik dejada botatzeko zalea da, eta irutu zain nekatuta ote daunta tantoa bukatu nahizu, baina ez, bera juntzaio eta noski nekean lanak bai. 14-9, sakera Etxegarai. Eutxi Agirrek, Etxegarai ezkerrez. Ñakua ongi, Aranburuk ireki, Etxegaraik atzera berriro ere. Eta metro asko egin behar Agirrek. Etxegarai. Erritmoa handia sartzen ikusten dugu. Ora Ñakua, ez da Ñaku ona izan Aranburuk aukera ederki, ongi Mendizabal, oso ongi. Aranburuk Ñakua berriro ere, Agirrek bolea zeutxi. Etxegaraik ireki, Aranburu, eta Ormadiak Azpira joan zaio, ikusten du, etortzen zaion aukeratan arriskatu beharra daukala. Ez da aukera asko izaten ari, gorriek gehiagotan atakatzen dute. Eta etzen intentzio txarra, ikusten dugu orain ere, aukera ona zen, baina txapazpira joan zaio. Bai, eta aipatzeko, Mendizabalen defentsa, pelotaka da jaso duen hor Zabaletikan, eta bai, bi aurrelarik pelota oso ondo muitzen, lastima, bipareta hori txapazpira jutea, eta hola bukatu behar izan da tanto, baina oso ondo landoa bien aldetik. Ongi Agirrek, erantzun ederra sakeari, Mendizabal, gehiegi gozatu gabe. Agirrek Azpira bota du, eta esaten aritu gara, lan asko egin behar izan du lehen erdian, eta orain ikusten zaio, nekearen zantzuak, ikusten zaizkio. Bai, pelotakadak nahi baino pixkat barruago indio bote, eta azkenen esan bezala, nekatuta gaudenen olako azken orduko mugimenduek doble kostatu zaizkigu ez, eta bai, azkeneko bi hiru tantotan antzeko faiok ikusi diteu Agirren aldetik. Etxegarai berriro ere. Ongi Agirre, ezkerrarekin. Mendizabal. Oso ongi Mendizabal ere. Lehenengo tantoetan egin ditu gesto batzuk, bere buruarekin ez zeuen oso gustora, baina maila asko igo du, eta kanpora Aranburuk. Aukera ona zen, intentzioa ere ez da txarra izan, baina gutxigatik kanpora joan zaio. Hor ikusten dugu, bazen zuloa eskuinean, baina kanpora joan zaio, eta ez da asmatzen ari. Aranburu eduki dituen aukera gutxitan ere, ez da egoera errezean ari, baina ez da asmatzen ari. 17-9. Bai, askotan defentsan gabiltzanen beti asko zailagoa da, guke pelotaka da aurren daunak noski pelotaka da gutxi jotzeitu, oztu itea, nolabait esateko, eta zailagoa da. Ia zulok ondo ikusten ditula Aranburuk, baina bai, bukatzeak orduan ez dabil fin. Orain ere pilotaka da ona Mendizabalek. Posterditik Agirrek, atzeratu. Mendizabal. Ongi, oso ongi Mendizabal. Agirrek, honek ez du etxiko. Etxegarai jeitsi. Aranburuk, Ñakua. Atzera Etxegaraiek. Eta Etxegarai sartzen denean, Agirrek etorri nahi du txokoak urritzera, baina gero eskuinarekin oso luzea da Etxegarai, eta atzera jotzen duenean metro asko egin beharra dauzka Agirrek.
Eta nik uste horregatik etorri zaiola orain daukan eke hau. Hor ikusten dugu, Ñakua ez da honena izan, baina Aranburuk ezin izan du pilotakada hori eraman. 18 eta 9, joan da partida miren, oso zail izango dute ados pilotakoek. Bai, tarte handia, baina, bueno, ikusten nahi gana da, egia da azkeneko beste tanto bat, gorrien alde barkatu, baina, bueno, esan bezala, lehen esan duena pelota aldatzen duen momentun, takadaka doaz, egia da bain, tantoiara luzea, lortu duela bikote gorrik, baina, bueno, bain urdinek tanto bat ateratzen badu eta behaien pelota ateatzea lortzen badue, auskalo. 19 eta 9, ea ba behintzat. Pixka bat partida, esaten da, markagailuan 10 tantora iristen zarenean jada lotxarenak behintzat egiten dituzula, eta ea lortzen duten, behintzat partida pixka bat gehiago orekatzea, 20 eta 9, nahiko lan badute, eta ez dakit, ez zote duten etxia jo. Eta bai, sakez tantoa galtzeko momentu txarra. Bai, itxura honik ez du partidak urdinentzat. 20 eta 9, markagailuan, sakera Etxegarai. Sake ona da, orain ere, ongi Agirre. Etxegarai, botez, jaitsi, ongi. Aranburuk, ongi eutsi ezkerrez. Etxegaraik eskuinez berriro ere atzera. Baztertu, ongi Agirre. Mendizabal. Oso ongi ari da orain pilotarena joaten. Ongi Agirre. Ongi atzeratu Mendizabalek. Eutsi Agirrek. Eta tanto Aranburuk, 10 eta 20. Ea orain pilota aldatu, sakea hartu, eta tanto ilara handi bat egiten duten, pixka bat partida orekatzeko. Ez da erraza izango, partidaren agintea gorri daramate, baina ea pilota aldatu eta partida pixka bat aldatzen den. Aranburu sakera. Bote egin, sake ona da, ezker hormara, ongi Mendizabal, oso ongi. Ongi ezkerrez Aranburu, Etxegaraik, gehiegi gozatu gabe, baina bizi, ongi Agirre. Eta oso bikote orekatua ari dira osatzen gorriak. Esan dugu, Etxegaraik erritmoa jartzen du, eskuin hori oso bizia dauka, bera ari da, laukotan honena izaten, baina Mendizabal ere oso seguru, pilotari altuera emanez, eta oso bikote ederra ari dira osatzen. Bai, ikusten da kantxan oso ondo ulertzen diala, bakoitzak bere lanak ondo betetzen, fin betetzen, eta bueno, irabazteko gogokin eta txapela etxatzeko gogoa ikusten da etzaiela falta. Eta noski disfrutatzen bai Etxegarai zen Mendizabal. Ongi Agirrek, pilotak ederra. Mendizabalek eutsi. Aranburu, ongi eitxia. Ezkerrez eutsi, Aranburuk, ongi eitxi. Ongi Etxegarai, badu aukera zabalean, begira, ze hormadiak egin dituen. Saiatu da lehen ere, horrelako hormadiko baiotzen, oraingo honetan asmatu du. 11 eta 20. Ea beste tanto batzuk egiteko aukera dituzte. Eta hor ikusten dugu Etxegarai txokoan gelditu da,
bazen zuloa, baina ederki egin du. Oraingo honetan ondo bota bai. Etxegaraiek ikusi du, baina bueno, nik uste oso txokontzeola eta bueno, oso ondo botatakoa izan da eta urruti gatu zaio pelotai. Ongi atzeratu Agirrek. Mendizabal ezkerrez, ongi lan oso seguru egiten ari da. Agirre, jeitsi. Mendizabalek, eutxi. Aranburu. Ongi jeitsitakoa. Ederki, Mendizabal. Eta pilota honekin ikusten dugu, partida aldatu egiten da, aurrerago jokatzen dute, Aranburuk ere pilotakada gehiago jotzeko aukera dauka, Agirrek ez du horrelako zanmarik ematen piloteoan, baina gorrien pilota ateratzen dena orduan aldatzen da partida. 12. Oso ongi baztertu du Agirrek pilotakada hori. Bueno, miren, zer diozu? Aukeraren bat ikusten aldiozu, bikote urdinari. Bueno, aipatu deten alen, ez? Azkenen pelotak aldatzeanen partidok zuk esan dezuna, noski. Buelta emateu, era bat aldatzea. Egia da leno gorrik takada oso luzea izan duela, eta gorriak 20, 8 tantoko aldea. Bueno, beste tanto bat urdinen alde. Ez da bukatu, baina egia da amalda haundia duela aurretikan, eta gauzak oso ondo eta faio gabe inberkoituela partida aurrea teatzeko. 13 eta 20 markagailuan. Aranburu. Konzentratuta, sakera. Bote egin. Pareta gehitxo. Ongi Agirre. Mendizabal. Altura gehiegi eman gabe, baina ezker horman sartu du. Eta Agirrek ezin izan du pilota hori txapaganean jarri. 21. Askotan pasatzen da, gehiago partida garrantzitsuetan 21 iritsi. Eta bueno, urduritasunak 22. tanto hori egiteko, baina ez zait iruditzen Etxegaraik oraingo honetan aukera baldin badu, bi aldiz pentsatuko denik. Hau erasora joango da. Zaleen txaloak, sakeap ezker paretera. Eta ezin izan du eraman 22 eta 13. Eta miren, partida haseran lehenengo zatia oso gogorra izan da, bigarren zatian nekatu egin dira batez ere Agirre, lan handia egin behar izan du, baina Etxegarai izan da lauetan onena. Hori esango nuke behintzat nik. Bai, eta zalantzai gabe zukin erabat ados nau. Hasiera-hasieratik inungo urduritasunik gabe ikusiet Madalen Etxegarai. Agian Nora Mendizabali gehixo kostatu zaio partidun sartzea. Eta, bueno, bai, partidu aurra junala parekatuta hasi dira, baina, bueno, gero urdinak, gorrin bikotean meritu osoz noski, naroa nekatzea lortu du, nik uste estrategia garbiak arri dela etxetikan, lortu du, eta merezimendi oso zirabazitako txapela etxea. Nora, Josu, bai?
Madalen, zorionak. Eskerrik asko. Bueno, nola ikusi duzu partida? Bueno, nik uste hasieran oso zentrauta hasi garela, uste txapelketa ganean horretan faia dula eta gaur lortu dula hasieratik berotuta sartu garelako, nik uste dut beroketia bez zentraba guinula igual. Gero bukaera partidan ni inkomodua sentiu naiz eta uste dut hor norak gora inauela eta uste dut klabia bai ondala faio gutxi inula. Bueno, Miren eta biok aipatzen aritu gara, bikoteen pilotetan ere bazen aldea, zuenak biziagoak ziren, zuk ere aurretik txispa berezi ematen zenion pilotadi, eta bueno, bestek beraien pilota ateratzen zuten ere partida aldatzen zen, baina bueno, nik uste dut partida gehiena zuek dominatu duzuela, zuk ere tanto ederrak egin dituzu, eta beraiek gehiago nekatu dira, agian horre egonda klabea. Bai, ni uste dut gure pelotia guretako klabia zala ez, azkenean frontei hau urten ikenda bizitxua da, eta ekisen gu partidua horreguela ez, azkenean sakea lautik iru izan da, uste dut hor bentajatxo bat geukala sake bizitxa, eta bueno, bai, ni uste dut horre ondala klabia, eta gero bai, fizikamente nik uste dut gure partidu honena izan dela ez, azkenean oso ondo jau gara bizo fizikamente, eta uste dut hori behigarri dela. Bai, aipatu dugu, finaletan ez da erraza izaten, urduritasuna ere handia izaten da, aurreko kuadroetan tantoa egiten saiatzea ez da erraza izaten, zu neska ausarta zarela erakutsi duzu. Bueno, neukan horrez nire mamuak eta, bueno, uste txapelketan ziar igual hor faiaiken ebela ez, galdutako tantotan, eta uste dut gaur, hasieran konfiantzi hartzen saiatu naiz, tantua luzaketan eta garbi eguenian bukaketan, eta nik uste dut konfiantza puntu bat emundu ez dela gero aurrera hube tantuak akaboten saiaketako. Osongi, zorionak eta orain ospatu afari eder batekin. Eskerrik asko. Bueno, hemen dugu Nora, atzelari txapelduna, zoriona Nora. Eskerrik asko. Bueno, aipatu dugu partida gehienean zuek eraman duzue partidaren karga abiadura handiago ematen zenioten pilotakadei, beraiek gehiago nekatu dira, zuk barrutik nola ikusi duzu partida? Bai, egia esan, hasieran pixka bat paregatu hasia, behiek behin pelotatatzen gehiago gatze zen, da orduan ez zenun lortzen utxunek asko sortzen, baina gaur, Madalen, nik uste kararrizko txispakin ibiliala, beha izan dela diferentzia markatuna, eta gero partio horretik horren zen daroa ustu indala, hasian gehien bat behasia jokatzen, da bukaraldako ustu indala, eta hortik pixka bere akatxo batzuk etorri ala. Hori da, oso bikote orekatua osatu duzue, agian Etxegaraik txispa berezia dauka, eskuinarekin pilota asko luzatzen zuen, baina zuk ere agian hasieran ikusi zaitugu pixka bat kexu zure buruarekin, baina gero bikoteari patxara ederra eman diozu, oso seguru aritu zara, pilota gutxi galduz, eta oso bikote ederra osatu duzue. Bai, egia esan hasieran inkomodo hasi naizela, bastante nahiko hotza hasi naiz. Egia bila eta partidu jokatu batetik netorrela eta pixka de zalantza horrekin netorrela, baina nire partidon sartu naizenen gero baseako akatxoek alde batea utzitutela, eta ene bien txispa askokin, baina importantia zen ez faiatzea, eta nire lortu deula, eta Madalenek akan txispakin tantok bukatza lortu dela. Bueno, eta txori txiki batek esan dugu, orain afaria daukazuela, orduan gar parranda tokatuko da. Txapeldun atera gabe ere ederra izaten da, finalak ospatu behar dira, baina txapela irabazi eta beste postasun bat izaten da. Bai, aspaldi elkartu da gaun pelotako launak gautago de afaltzeko, eta asteburuare libre tokatza, hasi que afaldu, eta gero ikusiko baina bai, jark espatuko dugu dana batea. Oso ondo, zorionak eta gozatu. Eskerrik asko.